Zaleek aho batez oiokatu zuten bere izena Kaparrosek aldatu egin zuenean. Halakorik ez da lehenengo aldiz gertatu. Atzo esate baterako gol ederrarekin harritu zituen denak. Gol garrantzitsua, askorentzat lortezina. 3 puntu balio dituen gola, talde inguruan zebiltzan mamuak usatzeko gola. Futbolista con pasión, bravo, que lo conocéis, un chico agradecido. Kaparrosek bigarren be mailan kilometroak eta kilometroak jaten zituen jokalariaren aldeko apustua egin zuen. Gaur egun horixe berbera egiten du. Erasoan eta defentsan buru belarria bitzen da eta lantzean behin eskua aurpegi aurrean ipintzen du gola ospatzeko. Martzaren lauan Sevillaren aurkako finalerdian zaleek ate nagusitik atera zuten Samamesetik ari Tokero lehendakari oihukatzen zuten bitartean eta arabarrak neurketa bikaina jokatu eta gola egin ondoren. Futbol zalen artean bere gogo bizia onartzen zuten, baina kalitatea zalantzan jartzen. Hala kopako finala iritsi zen eta Atletikek aurrea hartu zuen. Gola Tokerorena, beste koska bat. Asko eta asko oraindik harritu egiten dira Kaparrosek hamaikakoan sartzen duenean, baina zalantza horiek desagertu egiten dira bere kemena eta alegina azaltzen dituenean. Horregatik eta taldeko jokalaririk estimatuenetakoa.